Irailaren hasieran ekin zioten Aginagako sagasti honetan sagarrak biltzeari. Fruituak oraindik ondu gabe zeudenean. Irudiotan ikusten dugun hau bigarren sagar bilketa da, eta ordurako fruituak heldutasun maila egokian zeuden. Gipuzkoako Foru Aldundiaren Fraisoroko ingurumen eta nekazal laborategiko teknikariek abuztutik jarraipena egin zieten sagarrei, fruituak ikerketarako erabili baitzituzten. Zuhaitzetik eskuz jasotzeko arrazoia ere horixe izan zen. Sagarrak ahalik eta osasuntsuen biltzea, inolako kolpe edo mailarik gabe. Hirugarren aldiz ere bildu zituzten sagarrak, eta ordurako pasata egongo ziren. Aginagan bildutako sagarrekin, Fraisoron sagardoa egin dute. Sagardoaren kalitatea hobetzeko helburuarekin, hainbat ikerketa abian daude hemen. Eta horietako batek sagarren heldutasun mailaren eta sagardoaren kalitatearen artean egon daitekeen harremana aztertzea du helburu. Berde baldin badagoela, normalean usaina eta zaporeak desberdinak direla heldutasunek llegatzen denean edo pasatuta dagoenean. Orduan hori neurtzeko, jakiteko baridade bakoitzean, adibidez, txalaka, mozoloa, goikoetxe eta alakoak, jakiteko, berde dagoenean, ze zaporea eta ze usainak daukat eta ze transmisio dago sagardoan. Sagardogileek sagar mota ezberdinekin egin ohi dute sagardoa. Garratza, gazia, geza eta gozoa. Sagar mota bakoitzak ezaugarri jakin batu. Ikerketarako ere mota ezberdinetako sagarrak erabili dituzte. Txalaka, goikoetxe, gezamina eta mozoloa. Sagardoa egiteko erabiltzen diren sagar barietate ohikoak dira horiek. Jo dezagun, badagoela tolare batean sagarra berde dagoena, beste bat heldua dagoena eta beste bat pasatuta dagoela. Orduan, sagarra berde dagoenean, ez dagoela baino pasatuta dagoenean, agertzen dira usain arraroak, esaten dutela podredumbres eta halako gauzak. Hori, zer gertatzen da gero sagardoan usain arraroak eta zapore arraroak agertzen dira. Sagarren heldutasun maila eta sagardoaren kalitatearen arteko harremana aztertu ez ezik, sagardoaren biologiari buruzko ikerketa ere abian da laborategi honetan. Sagarretan, sagardotan edo sagardotegitan dauden mikroorganismoak aztertu dituzte. Mikroorganismo kaltegarriak saihesteko, garbitasuna eta sagardoaren prozesua ahalik eta modu zehatzenean ezagutzea ezinbesteko dira. Laborategian lehen neurtu duguna izan da batez ere parametros kimikos, fisiko-kimikos esaten duguna. pH, acidez, taninok eta alakoak. Eta orain hasi gea mikrobiologikos, lebaduras eta mikroorganismos. Hori guretzat, avantzea handi bat izan dela, eta sektorentzako beste tresnari bat bere eskuetan jartzeko, jakiteko, momentu honetan zer gertatzen da nire sagardoan. Sagardoa egiteko mikroorganismoak ezinbestekoak dira. Legamiek esaterako guztioko azukrea alkohol bihurtzen dute. Hala ere, hartzidura kontrolatzeko sagardogileek legami komertzialak gehitzen dizkiote muztioari. Ardoa egiteko erabiltzen diren legamiak dira horiek, eta ondorioz, sagardoak berezkoak ez dituen zapore eta lurrinak har ditzake. Sagarren berezko legamiak ezagutu, isolatu eta ekoizteko helburuarekin, sagardotarako 9 sagarmota aztertu dituzte Fraisoron. Ondorengo hilabeteetan sagardoaren berezko legamia sektorearen esku uzteko lanean ari dira.